Tolosako pebiotetxeak tarte hau babesten du eta inauteria laiak opa dizkizu. Zaten. Zaten gara ondo prestatuta, saldunita egunean. Ondo bazkaldu eta txampain pixkano? Ondo bazkaldu eta txampaia otzotza zezenetako. Otxula hogazek aurke egunez etortzeko? Beti etortzen geha, nik etortzen, nik ez naiz Tolosan bizitzen, baina Tolosarra naiz. Eta beti etortzen naiz inauterietan. Txampaina beharrezkoa da? Bai, gaurko egunean bai. Zezenak ikustea ambientea txaranga zeatik? Zezena, txarangak, ambientea... Beti da polita etortzea zezeneta. Nola aldatu da zezen plazako giroa? Azken urteetan. Hombre, leno sartzen ginen denoz zezen plazara sartzen ginen, bueltatxo ematea eta gero bakoitza bere tokira, baino azken aldientan gelditzen zan jendea ondarrean eta jende gehiegi egote zan. Nik ulertzen dut ez dagoela, ez dela tokia kabitzen denontzako eta hori moztu egin behar dela, baino galdu egin da pixka bat. Aldeun gehienetan. Bueno, bai. Igandero egunero nola? Igandetan batez. Nuntik etorrezate? Alegiti eta bai, Tolosa inguruko. Alegia mezketan. Tolosa juerrea egunero nola? Bai, egin esan bai, inauterik aproitzati maieta bai. Zer dauki Tolosako inauterik? Ba, eta itxarangak eta osabitzak. Usta, ez da, usta garri da. Zer dut, itxarangan atzetik etorri kalde girano? Entradak egin. Entradak lortzeko nola moldatu zate? Ba, internetez hartu dugu. Aterkia beharrezko. Bai, guaintxe iriki deu. Zertarak ikustea, o parranda, o zertu etorrezate? Piska denea, bai. Txarangan gintorrezate, o nola? Ez gu, bueno, kuadriako batzuk bai, baina gehienak umekin da karrozan atzetik etorri gira. Zein pasatzeo eto, umeko amak hemen? Bueno, denak, eskusa horrekin denak apuntatze beha. Bai. Zura dukazu etortzeko egunero etortzen zate, o? Bueno, guain zaila do. Etortzeaz ez deneta eta sarrera lortu itxegu eunontako eta beste eunetako ez. Baina igandero bai, urtero igande, kuadrian atetze geha eta saiatze getortzen. Zatik etortzen da bat ez deneta? Bueno, giroa pixkat eta... Txarangakin pixkat antzain, umeke guztua konfetik eta botatzen ibiltzei, eta ohitura ba. Ikustea, zen beta guzti? Bai, ez da asko ikuste, baina hemen gare. Aber, egualdi, agabantatze uno. Oitura dugazaz zaneta etortzeko? Egunero, etortze. Oste egunero etorri ginean, ostiralen ebai, eta gaur biharta etzi. Zeratik zazenak ikustea? Ba, umei gehien bat guztatzen zaie. Umei batxei. Batxei, bueno, gehi umei. Eta oitura hono izi, betitik etortzen zate? Ja, ni, leheno beran, eta bain goran. Gaztego ginean beran. Txarangakin kale gira entorri tabana? Bai, leheno beste asuntoa, eta leheno eozein sartze zan, eta arreote zinean guain asko restringitu eta... Baina lehenko gazte ginearen asko zobeto zan. Zama demora sarreran zai? Internet ez hartu benitun. Hala, hobe. Hobe, bai. Zer irutzen zaizue gaur egun neurri hauekin sarrera lortuko sistema nolako irutzen zaizue? Bueno, ba, interneten bide sartzea hobeto. Bestela lehidorren emar gineo nian guztian. Eta internetez, ba, bintzat beste aukera bada, eta nahi hobea irutzen zaizue bintzat. Bueno, bakarritxotan ati behi handi, behi txiki eta gau jendia. Babizu jendia egualde txarra ere bau eta jendia sartzen baldin bau, behiak ondo ibiliko ira. Hor jendia da egualdea, txarra, ona, hor.
Ni ustea jendia etortzen ma, politxe gongo gala hartzaldia. Hola erabakitzen azarrekarri. O, ba, segun zein egunetan, ba, rekorta hori etortzen maia, o, berteko jendidan, ba, normalia astelenien txikixo gertzen zu berteko jendia etortzen da dago, baina igande baten, kapote jendia asko etortzen da, hor bizka hunditxu eta bezu, o, bizi hauak, porque jendia kapogo ba, ibiltzen ondo, hor dungo, ba, bizka. Ta erriko jenditzu beti txikio bat, zen, ba, osteuna eta astelena erriko jenditzatea. Ikuskizuna da hemen nahi izaten dena, zer behar du ikuskizuna egoteko, nolako animalia behar du? Animales, hemen ikuskizuna behar du animale eta jendia. Esan, biankako animalik. Biankako eta lauguak, biak. Leno beti jende asko ditzu namen, gero horre ontzan, gobernu asko epinizu alege bat horremezta jendea zintzala sartu eta horren txaranga jendea eta ezan sartzen prohibi bintzen. Nik uste toan galdu indela asko horre. Tolosako pebiotetxeak tarte hau babesten du eta inauteria laiak opa dizkizu.